ariketa bat proposatu behar dizuet jarraian. Eibarra aipatuta zer datorkigu burura, armagintza, erramintaz beteriko ganbarak, kale malkartsuak, futbol taldea edo Arrate irratia, ezta? Arrate ingurura noa, Gorosta Bailarara. Agirre Azpikua baserrian, Josu Oñederra hitzaina zain daukagu hiri pare ederra badu, eta berarekin entrenamentu bat jarraitu behar dugu. Egunon. Josu. Zer? Zemuz gabiltza? Ondo, geure asuntuen gu. Bai, eta? Gu geure asuntuen. Zera preparatzen? Bai, hoxe, lotzeko. Uztarrik eta... Bai, hamen lotzetxu eta... Aitu, lehenbiziko gauza hemen Arrate ingurun gabiltza. Bai. Bai, toki, malkartsua eta aldapaz betetakua. Hamen lau gitzi dago. Zuen laukua zarie, baina gu hamen txekuek. Hau, erremitioi gabe, terren okorra izan barraka laneako, ezta? Hau, txarra, baina. Ona geruetako, honen mugu iztago eta ginen. Hori da, mundun toki kategorikoa daudela baino... Ba, ez, olakoik ez dago. Bakotxa jaixotako lekua mugukorik ez da izaten. Nahiz da txarra izen, norbeantzako ona da. Hemen bilera junta izo galantain goitu zueba? Bai, Hauzo ala bestiala? Bai, hauzoko festa diala eta bat eta beste. Hemen jateko orduan asko gehiago tepai da, laneko orduan baino. Ba, hoi, daneko izentek. Jateako garaian. Da, eta koinatu hauek eta tipo gorrak zeu jaten. Lanean etortzeia, lanean ez dut jute etortzeia, baina jate failin pekua, esango txu beharra geho, baina hori ez dut nahiela. Hori oso importantiek, Bai, ondo, bai. Marien jarri eta jate ez duenakin ez pilatu. Gure jatu lez, nekela ikasen hon. Bai. Marien bueltan jarri eta bukatzez duenakin daulakoekin. Haze oso pentsatzen hon gala esan. Nundik eskapauko, igual. Bueno, hor hiri pare bikain bat bendakazu? Bai, bikainako, gerutako. Egizia, etxien bat nobenan dago honen izaten da, nahiz da gero inbidan lekuen batzuk ez da aguantatzen danak ez dira, eta deporte danetan da. Ikusteko amorratzen, no? Bai, torri, tranqui. Ozen. Hamentxe eguz. Josu, bai. Kerideak abek alituzu? Bai, hone dira, gure kerideak. Bai? Bai. Honein batzuk, ordu batzu bai. Batzu pai? Bai, asko. Egunero. Egun biri behin lotzetxunik. Egun biri behin, da geho gaztiak, neguan gitxitzu hau, neguan zapatuan lana bai, zapatuan negun guzti da guztarrean, da aztian ba, entrenamentu bat bi eman ezin da, neguan. Bi egunetu behin, bulta, baina geho, hemen azpik eta indabar, egunero. Urtean 360. Ni bate konfiantzik ez dit ematen, olako animalian ondo neotia. Ostiko itiratzea aldo? Honek baino formala hodie. Baina errespetu ikiragarrik ematen. Bai, zuek itxasua noitxuta zauzio, guri itxasuak emotezko, guri ura amendik gora pasatzen da nien, atzeraka pentsatzen. Horra postu egite zuenen, dirua beti galtze aldezue. Alegia, jokua galtzeunak rekuperatzen aldo diruik. Parra. Kito ikaldo. Parra, hortxe, parra zehose sobrau, ez, bai, jende asko jutema gehitxu sobratzen da. Alegia zeakin, ez da txartelak. Entradan erdizia 50% egin da entradak, eta ba, antxe, entradi asko urritzen da, eta ba, baina galtzia, baina nahi izaten da dirui petxea etortzia, Josu, parpatuko heldu? Bai. Buelta bat ematen? Bai, bega. Nik kaleku mia naiz totala, pertsona baino formaloia ez bate konfiantzik ematen. Ai, gizona, ahi da. Nire laun batek ezaten bezala nahi jo, leuniakin borrukain. Honek, egu baino formalo jo. Torrek, ez da jo. Hau zituzu, itxutu ez da? Ez, hau itxutu ez, honek behi libre azka. Eta hau sortego jartzen zailo? Kompetia minik ez emoteko. Honek guk erakapelak ezatzen. Hola? Erakapelak. Erakapelak. Beste batzuk kopetekuak. Bai. Kopetekua, bai? Baina begik, Ez, begik libre. Bai, ondo? Betu, ike honi behitzen maio gamendik. Bai. Libre gehatzea, gozak. Hiri bat, esan gabe abek, zenbat balio hiri batek? Hiri normal batek? Bueno, ba, 1.000.000 bat. Jo, un poco más o menos. 1.000.000 bat. 6.000 euro. Bai, holan, erditxik goraku esan da jo, no? Bai. Más o menos. Milioi bat, Bai. Eta gero gastu ere, bai? Analitika iala eta... Bai, dana, gastua, zuk bizio bat dakasun momentutik aurrera, gastua dakazu. Bai. Tabakua baldin badakazu, zein txikitegua baldin badakazu. Zurruta, jokua, Honekin dirua gastatzen da. Jendea esaten dago, horrekin dirua gastatzen, bai, dirua gastatzen dugu honekin. Baina, honekin garen denboran guzkar eta garnen. Bai. Hori bai. Josu, norbea nekatzea alde hemen, itzaria. Aurretik da. Ba, ibiltzen bai, bakize pasatzen den. Ike, egunien 9 ordu terdi, 10 inguru izak kalien lana.
Eta etxea etortzez ja sofan egotu guguekin. Eta inberzetek jantzi katiuska zarrako, abarkako, blokezea eta... Abarkakin ibiltzen zea. Bai, hoindik bai. Bai, Hoindik bai. Hori? Gaur ez ditu jantzi barra ingoztelako. Baina zerratik gana abarkak. Lengo ohitura zarra mantentzeko, eroso dio. Komodua da. Bai, Bustixakin ez, bustixakin bat bustik jatu, baina abarkia hone botok eta aldian egona da, ero, Bai, Da goretez, da nahi duan marki egozi. Hola, sikuakin ibiltzeko, da labanik ez. Abarki ez da labanik egin. Eta eutzi gaina. Atza ondo. Bo, Josu, hau pronto ez da? Bai, ono. Nonde kasu, errue da? Han goixan egutzu. Goma hande kasu. Bai, goma handaka. Gore ingo aldeo? Pa, benga. Volta batzu gita. Ira, torri. Torri txikito. Ni atzet digun ez. Bai, aldamenien o atzien o aurrien. Idiak entrenatzera goaz. Abantaila handi bat badu gainera entrenamendu mota honek. Ez dagoela kirola egiteko likrasko arroparik behar. Mahonezko galtzak, alkandorak kuadroduna eta hitzain makila nahikoa dira. Hori eta ahal izanez gero, euliak usatzeko botika zaharren bat. Eu kontratabiko honik, isa da. Karretero! Olien egin pixiatik ez ziago maiz da. Aitzak, nik esan ja negozio harra zein da. Hemen turistak egarri, eta 3 euro kobratu. Asko etorreko dituak. Egitan, Asi harteko igual. Egitan. Hau, zanila dia. Hau. Igandetan beti jai, Josu? Ez. Oin, neskak inda igandetan jai hartze, baina leheno ez. Leheno, solte honean igandetan martxa. Neskak inoteko igande atzalia bakarri? Goizare, eguarditik gaurra, ebentzan. Eta aztetarten? Bai, aztetarten egoten naiz, gabian. Lo asko ikesten zuiten orduan? Ez azarratzeko sistema ikonen abide kitxion. Hola ez azarratzen. Aitu aldezu edau. Ez azarratzeko sistema ikoina gutxi hoti hamen da. Gutxi hon, da, beti ondo. Arrazoi handi gotate jokik, Arrazoi handiziak ez, egisiak, lega! Etau! Mundu zabalen ba mendia toki ederrak baino. Zutako... Amerika nuan bertzu bape bakik, Zelan zian? Ez. Kafia hartzen dugu, egunien bi aldiz, Baita pasiatu ere... Nahi degunien saldiz, haze bizimodu bat donostian balitz. Da, haek ez, oze bai egisian, aguna zalaba egisian, mitzat? Bai, zu donosti jaken du, eta hoxe jarrita? Bai, hendik nahi hau. Donosti izten eta ez da balio. Ni donosti intzein behar diako. Txikitegua, perla juntzian, ez da txarra, Atmako goinu gehan, bizitzekuk, Zatona. Os. Makila hau, euriadek, itzako. Eskerrik asko jauna. Bale. Itxeko ate zabaltzeatik. Bai, traki. Tolaxe tratatzeatik eta kontua egizatetik eta. Ia, proba hunda egin duen proba bat, guk ase bidut, da honek kontuak ez da balio, proba hona egitea balizu dauk. Bai. Hau, igo guk. Bueno. Segi holaxe. Bale. Bega ba. Hala lagunak txikito eta txato idipare, otzan asko oraintxe konfiantza pixka bat hartzen hasian ez. Gizartean, askotan jokatzen dugu, aurreritzi eta estereotipoekin, eta iruditzen zait, idien eta idimaren kasuan horixe gertatzen zaigula. Basakeriarekin, indarkeriarekin eta mundu ilun batekin bakarrik lotzen ditugu sarritan. Eta ez gara konturatzen halako idipare baten atzean kultura eta jakintza oso bat dagoela. Euskal Herrian esaterako, mendeetan idiak ekonomiaren ara zer esango dudan, motorra izan dira. Baserri lanetarako, garraiorako, ontzioletarako, zernahitarako erabili izan dira. Oraindik munduko hainbat eta hainbat lurraldetan bezala. Aio lagunok. Aire txato!